Ongi etorri leku bat mila historio, Mindarraren 15 urteak ospatzeko erabiltzen ari garen podcastera. Kapitulu honetan, 5. zenbakian, autonomiaz hitz egingo dugu. Lana, errutina eta bizitza proiektu propioa izatea. Gaur, Iraitz, Eneko eta Seilarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ondo. Eskerrik asko hemen egoteagatik, Horregatik. Hasteko zerbait erraza, beti bezala, aurkezpen txiki bat, nortzuk zarete, zenbat urte dituzue, non egiten duzue lan eta zer egiten duzue lanean. Venga, tira, hasiko zara zu. Ni Iraitz nahi, Donostiarra, 32 urte ditut, eta Donostiako gurak egiten dut lan industrialean, kotxentzako kableak egiten. Aha, zure kasuan? Kaixo, Eneko Sagarmendi naiz, 28 urte ditut, errentien bizi naiz eta motrikuarra naiz. Eta, Donostiko guraken lanean nago, kotxeen kableak egiten eta momentuz konstruktora nago. Iraitz bezala? Bai. Oso ondo, eta zu Seila? Kaixo, Seila naiz, Donostiako naiz, eta baita ere gureaken egiten dut lana eta kotxentzako kableak. Aha. Nolakoak izan zen zuen lehen lan eguna, Seila, adibidez? Niretzat pixkat zaila izan zen, baina gero pixkanaka ohitura hartzen joan nintzen, eta jendeakin beste lanak ikasten, nola esango dizut, bidak ipintzi, moztu, zinta, analizatu, eta abar. Eta zergatik izan zen zaila? Zergatik lehen praktiketan egon nintzen Enekokin, gureaken, eta pixkanaka ohitura hartzen, eta orain nago kableak egiteko eta zinta bat ipintzen dut, eta gero besteak bere lana egiten dute. Oso ondo. Eneko, zure txanda, nola izan zen lehen lan egun hori? Pixkat gogorra, enkargatua oso buru gogorra zen, nire lehenko enkargatua, eta egunak luzeak egin zitzaidan. Eta oso motel pasatzen zen orduak. Eta? Niretako pixatarra egiten zen, 20 urterekin hatzen zen orguraken, baina 16 urterekin Donostiko Igeldo parkean honetan lanean. Lan mundu hortan, zertan ikasten, anaiarekin batera. Baina gero 20 urtekin guraken hatzen nintzen, eta pixatarra ikasketa mundutik lan mundu hortala tartia pixatarra dituta egiten, oitea ere, baina ohituta eta mundu hortan Eta zer lagundu zizuen jarraitzen eta ikasten? Nola gainditu zenituzten erronka horiek, Eneko? Joan nintzen postu aldatzen zidaten ikasteko eta atentzia prestatu behar da lana ondo egiteko. Eta askotan, nire betiko enkargatuak esaten zidan dena harrapatzen nuela, eta horrekin pozik. Seila? Ni lehen ipinitan zidaten beste tokitan, eta batzutan kostatzen zitzaidan, baina gero harrapatu nuen, eta kapasa naiz dena egiteko eta ikasteko. Zure kasuan? Nire kasuan, segun lan jartzen zaten, azkar harrapatzen nuen. Zintak jartzea gorrotu nuen. Gorrotu guzti, baina, tinta jartzen bali ez da beste remedio egan, baina, bestela, azkar harrapatzen dut, duran guztian harrapatzen dut, eta horrekin potik. Iraitz, kontaidazu nolakoa den zuen egun bat lanean.
A ber, Bere, gero gainerakoak, egunaren arabera, ez? Bai. Batutan eko estresantea, gogorrak, Eta adibidez, zer dutan iristen zara lanera? tortita. Bueno, tortilaren gutxi da bera, tortitan tarteko. Eta zer da egiten duzun lehen gauza? Poltsa, motxila tagian utzi, eta laneko gamutxe eta garrez. Eta dagoeneko pixatik egin, lankide egin, da ala rutina. Eta, zure eguna? Ni ere sortzera modutxe izten naiz, elkarrekin hartzen dugu autobusa, eta lehenengo gauza takira joaten naiz. Goiko erropa jartzen dut, eta etxetik galtzakin joaten naiz. Horrela ez zibili behar presak eta korrika. Eta lehenengo gauza, kantinplora eta hamaiketeko hartu, galtzetan gordetzeko. Zeila? Ni sortzitan sartzen naiz, gurakeko arropa ipintzen naiz, eta gero nire postuan ipintzen naiz eta lanera. Eta egun zailagoak daude? Zeila? Bai, Lanean? eta estresanteak baita ere. A ber, adierazi pixka bat hori. Nire enkargatua buru gogorra da, baina bueno, a ber, bai. A ber, denetako dago, así que... Egunaren arabera, egunaren arabera, estresanteak, gogorrak, okeren izatea, behaiek estresatu, gure enkargatu estresauta bali baina okeren izatea, behaiek hori gure transmititzen dutela eta okerren izatea. Baina zer gertatzen da hori? Badago lan gehiago edo zergatik estresantea? Zergatik da estresantea? Lan asko tartean, badakitu, goikoek, zuen enkargatuek agintzen diete eta zueken harta. Eta hor ja, hor nahi, asko nabaita estresata. Kaina, gogorra. Zuzen zaudete? Bai. Iraitzekin? Ni berdin gertatzen zait. Enkargatua estresatuta badago, lineako gehienoi transmititu egiten digu, eta gero, pazientzia eduki behar da. Bai. Bueno, hori da. Kasu horietan, zer egiten duzue lasai egoteko adibidez? Nire kasuan, arnazketak egiten dut. Zuonetik hartu eta ahotik bota. Eta belarri batetik musika entzuten dut, lasai egoteko. Ni lan egiten eta beste izate dut. Oin momentuz lasai utzi, nago momentu honean. Zeila? Ni musika ipintzen naiz, eta bestela nire lagunekin hitz egitea. Nire kasuak egiten eta tana desaparecen combate. Bi aurikular jarri no existe para nadie. Hitz egiten jatela, no estoy. Lasai honen bat, lasai honen. Hitz egiten jatela, no estoy. Nego bizan nuna, nahi lasai dutxe, ez dela okerra izan daiteko. Estres hori barruan balin bagat, eta estres hori matatu mazmadazu hori okerra izatea. Eta nego bizan nuna bekakune bai, nahi lasai dutxe eta jazta. Eta lanean, atxeden hartzen duzue? Bai. Bai. Nolakoa da? Ni adibidez, tailerreko beko aldea joaten naiz. Horra laisa hartzen dut eta hamaiketoko laisa jaten dut. Zeila? Nik deskantsutan egoten naiz baita ere kalean eta lagunekin. Eta baita ere hitz egiten edo kafetxo bat hartzen edo abar. Nire kasuan berdina bai. Karo, eske lan egitea ez baita zereginak egitea bakarrik, egoten ikastea ere bada. Zer gustatzen zaizue gehien zuen lanetik? Zerbait badago edo? Gustatu zerraz. Gustatu. Bueno, agian soldata, ez da, edo... Pixan egotia, neko nuke baina bai. Hori da. Denok nahi soldata igotzea. Hortan gabiltza pixan borrokan bai, eta
soldata justu bat edukiteko eta hortan pixak borrokan gabiltza sindikatuekin eta hori dana. Orain dela gutxi bai manifestazio bat egon zen bai horren alde, salario minimo justu bat edukiteko eta oraindik hortan borrokan gaude bai. Eta alde hortatik lortzean, baina nahiko zaila ikusteko alde hortatik lortzeko, baina soldata aldetik nahiko genuke bai zartzen ditugun bat orduen gatikan, pixat geixe bai gotzi. Zerbait gehitu nahi duzue? Ez, ni ados nago berarekin. Zeila? Ados. Dena den, arroa zaudete lan egiteaz? Bueno, Edo nola definitzen? lan egiten goiz bat baina zeitan gure bizitzat. Eta azten dugu urte guztia o bizitza guztia guratzen aldetik depende, estar pendiente de ellos, goi gure guztita iruditu bat behar duela. Nire kasuan, soldata minimoa gutxiena, igotzea nahi dugu. Eta hortan gaiz borrokan, eta behintzat ez gara egon behar gurasoen menpe. Orduan, harro nago lan egiteaz. Igual aurreago, bilatuko dut beste lan bat. Oso ondo. Zure kasuan, Zeila? Harro nago eta gustatuko litzaidake soldatea pixkat igotzea. Ni gazieran ez da nuela, 16 urtekin hartzen ikasten hon oraindikan. Baina lan mundu hori jakiteko nolakoa zen, igeldoko parkean azten anaiak bat mundu hori nolakoa zen ikusteko. Eta neure soldata propio idazten azteko, ez? Orain, gaur egun guraken azita, ja beste mundu beste bat azita. Zuen ustez, zer ekarpen egiten diozue zuen lanari? Ez ditut ulertu galdera. Ulertzen duzu galdera? Bai. Venga, bota. Zer ekarpen, batzuk onak eta batzuk txarrak. Onak, lana serio hartu behar duzula. Bestela ez dugu lan ateratzen. Eta txarra, enkarratuak bere egun txarra daukenean, guri afektatu egiten dugu, garen bezala. Hori da gauza. Zeila, zerbait gehiago? Egunak onak baita ere daude, baina batzutan beste txarrak eta aguantatu egin behar dugu. Baina, lana atea egin behar da, bai ala bai. Bestela ez dago soldata. Ja. Tira, gai aldatuko dugu, bai? Adibidez, lanetik kanpo, zer egitea gustatzen zaizue. Venga, Zeila. Ni lanetik kanpo, pala egiten dut, mindaran, iretzekin eta nekokin, eta beste batzu baita ere, lagunekin egotea, nire bikota egotea baita ere. Argi eta garbi dago lagunak zaretela. Bai. Oso ondo. Venga, zure kasuan. Nire kasuan pala egiten dut, gero gimnasioa jotan naiz entrenatzea, nire kabuz, lagunekin egotean, nire neska lagunekin egotea, eta zerbait hartzea. Nola du izena? Amaia. Amaia. Kaixo, Amaia? Venga, Iraiz, bota. Nire kasuan, niko eta Zeilakin bat pala egiten bat. Gero pala aparte eskupilota egiten bat. Eta gero gimnasiora joan, lagunekin egon, eta, lasai egotia. Goi azken figen danok nahi duguna lasai egon, inor molestatu gabe. Ze importantea da hori, lasai egotea. Super importantea. Pala eta pilota garrantzitsuak dira zuentzat. Zer sentitzen duzue jokatzen duzuenean? Gogoa. Gogoa, eta zertako gaitzan demostratu.
beti esatea mundu profesionala eta mundu afizionatua gutxillo jakitea, ez da mundu profesional horrek, zertarako gai garen irakustu. Gu ere protagonista ditzen ari dugula, baiek bakar ganaz. Eta kantxa atatzen bakoitzean gogo horrekin atatzen. Jokalaria zara, baina komentarista agian, edo historia hori, zer? Hori esperientzia berri bat ikutzen da, bestan ikutzen behar da. Lehenengo aldia izango da, eta abertzen motatatzen. Bueno, Nire kasuan, gogoa, kantxa barruak sortzen izan gogoa, ze txikitatik pilota zalea naiz, eta asko gustatzen zait pilota mundua, eta Mindarako jokatzen dut, eta Mindarako pelotari veteranoa naiz, lehenengoa izan nintzen zutik, eta hortik aurrera pila bat txapela irazi dut, eta oso gustora nago. ze ondo. Zila. Eta nik mindaran pala egiten dut, eta kantxan barruan gogoak, eta, bueno, nekokin hasi nintzen, palan jolasten, eta lehenengo aldia enekokin txapela bat irabazi nuen, eta oso harro nago, eta oso pozik. Arro eta posik, oso ondo. Txapelketa asko irabazi dituzue, ezta? Bai. Eta zer sentitzen da irabaztean? Harrotasuna, ilusioa, eta ikustea, bakoitzak Zoriona? bere gaitasunak, eta nola transmititzen duen bakoitzak bere joko moduarekin. Zeila? Gauza bera? Bai, berarekin nago ados. Nire kasuan postasuna, ez? Asko nabaitzarako txapel hori eta garaipen hori lortzeko lan ondala, ez? Eta horrek azkipinen postasunera ematen zaitu eta lortutako ametxo hori betetziet. Zuen ustez, batzuetan jendeak ez ditu ondo ezagutzen zuen gaitasunak? Zer pentsatzen duzu, Eraitz? Nire ustez, eta nizuna, jende asko bestakila zeintzuk dian gure gaitasunaz, zertarako gaigean ikusteko. Eta alde hortatik gu balioatzen ez baldin bagaituzte, okorra dela. Gu nortukean, zertarako gaigean eta zer egiteko gaigean. Eta alde hortatik jendea, zertarako gaigean ikusti nahi bat dute, behaien aratu izango. Baina gu beti gehan algo mostratu, eta gu gehan tartu dugu. Tentsioak sortuko ditugula, beti sortuko ditugu. Enekotan nire kasuan kriston tentsioak sortu izan ditugu. Jendeak askotan ezategu, la tensión que crece es impresionante. Baina, horrek ez dutan gu biak garenekan, beste kere hor daure eta behaiek ere demostratu dute zertako gaitien. Eta jendeak hori ulertu nahi baldin badu, beraien alatu da. Gu geure aztate dut, punto. Zeila, Eneko? Bai, Iraitzik esan duena, egia da. Elkarren aurka jokatzen banaka, tentzio handia dago. Jendeak ikusten du, Iraitzek eta nik daukagun gaitasuna eta joko modua. Sentitzen gara, Aimar Irujo bezala, profesionaletan aspaldi, eta hori zeta dute jendeak. Eta alde hortatik, markatu, emozio. No, lasai. Alde hortatik bai nazkatzen gaituena jendeak askotan ezatu bai edekoten, vosotros ya deberíais de dejar, ya deberíais de jubilaros. Me envidia, Zergatik? Que jubilar. Claro. Porque Neko y yo seamos los más competitivos y los estos. Gauta ez da hori, eta goan llegan hori ongo ya, mindara edo, bai borrokan, eta txapelketetan, eta agendat nahi dunetan dutala. Bila, utxa, behaien baldin bagate, behaien birila izango. Hori behaiek guekin jokatu ditan egin birila patzen ditzen zaiet, eta alde horretik azterretan azpixan askatuta gaude. Baina, gu gorputak etan
gazta esan arte, ja, jubilatuko, hortxe jarraituko horrela, pinto. Sheila, zer pentsatzen duzu? Ba, a ber, bueno, Iretzekin ados nago, esan dudana, baina a ber, batzutan ba, jendea ez gaitu baloratzen nolakoa garen, baina bueno, nik pasa egiten dut, eta nire bizitza egiten dut, eta listo. Zer gustatuko litzaizueke gizarteak hobeto ulertzea desgaitasuna duten pertsonei buruz? Ba, nire kasuan, ba, ikustea zertaz gai garen pertsona bakoitza eta errespetokin tratatzea guri. Ni baita ere errespetuarekin eta jendea ba, ulertzea nola garen. Gaitasuna edo ez gaitasuna edukitzea. Ni ere behaiekin ados, respeto azken finen fundamentala da. Bai taldekin artean eta bai taldekin egotianan artean. Eta adiben urritatzen duten pertsonak bai errespetu berdinekin tratatzea. Behaiek errespetuekin tratatzen baldin badut ere berdin, berdina meretzi dugula. Eta, bueno, hori ez, errespetua horren gainetik jartzea. Errespetua da dena. Bai. Bai. Inklusia zure bizitza propioa edukia izatea ere badelako, etorkizunari begiratzen badiogu, zer lortu nahiko zenukete? Etorkizunari begira. Bai. Pentsatu, Lasai. Galdera potente da. Ba, nire eskalagorakin etxe bat okitzea, Oso ondo, hemen errenterian edo? tokatzen den tokian, Ah, printzipioz errenterian. Oso ondo. Eta bestea, kotxe okitzea, eta hortaz ikasten nago, kotxeko karnetatzeko. Oso ondo, oso ondo. Zure kasuz? Ba, ni nire mutilarekin bizitzea, bueno, atzeiko pisu batean nago, Intxaurrondon. Zer moduz? Bueno, a ber, onak eta txarrak dira egunak, baina, bueno, pasain behar da, jendeko pisukideekin ba, batzutan borrokatzen gea, baina, bueno, saietan behar da ba, bizitza ona eramatea, eta gustatuko litzaidake ba, edo nire bikotarekin bizitzea edo beste tokitan egotea. Pentsatu duzu zerbait? Ni oaintxe bertan etorkizuna hori berira ez nago hortan momentuetan pentsatzen ari. Igual egunen baten bakarrik, igual bizitzen, bestela. Ni oaintxe bertan, oaingoari berira nago, etorkizuna berira eta prestatu. Eta bueno, hortean aurrera ikutzko. Oso ondo. Bide batez, ez dugu mindaraz hitz egin, zer esan nahi du zuentzat mindarak, zein da zuen harremana elkartearekin? Harremana potentea edo? Oso ona, Oso ona. bai. Nire kasu, ni hasiko naiz, zen beteranoa naiz, eta ba, hasi nintzetik ondo tratatzen didate, komentatzen didate gauzak, eta ulertzen du, komentatzen duten gauzak, eta oso gustura nago. Sheila? Ba, ni oso pozik nago mindaran, hasi nintzenetik ba, ez neukan konfiantza, baina, bueno, gero pixkanaka hartu nuen konfiantza lagunekin, Erikakin, Zer ondo. eta beste taldearekin, eta orain ba, oso gustoa nago mindaran. Ni mindaran nago tobotik, lagun berrik eta ametsak betetzeko asko baliotan dit. Taldekidekin da, bueno, harreman honan, eta hori hona Erikarekin batera, nahiz eta batzutan nahiko gorraitan. Baina, bueno, bestela oso ondo,
ametsak eta taldekideekin betetzeko, eta Mhm. asko betetzeko, asko balioetan ditu. Oso ondo. Bukatzeko, hitz bat bakarrik behar dut. Zer esan nahi du zuentzat lan egiteak? Hitz batekin. Gogorra. Gogorra. Seila. Gogorra baita ere. Gogorra baita ere. Estresantea. Estresantea. Bueno, pues hitz asko eta denak garrantzitsuak. Gogorra, estresanteak. Eskerrik asko, Eneko, Seila eta Iraitz, eta eskerrik asko entzuten gaituzuen hoi. Hau izan da Leku bat mila istorio Mindara elkartearen podcasta, azken kapituluan itxarongo zaituztegu, laster arte.